Melibuzela Zimazkatean eta San Marcos aitzera izango zu. Dana, platera musik hemen. Hola, dantzan. Zugaldi. Estatu kolpea edo gerra baino lehenuo, igual pixkat nahiko nuke, jakin nahiko nuke, Astigarran ze egoera zeon edo. Bai, hor, esan dezagun bigarren errepublika garai hortan edo. Bai, zuk hor pentsatu biezu, Astigarraga, bueno, gaurko Astigarragatik oso desberdina zala, oso desberdina, herri txiki bat zan, 1700 bat pertsona edo bizizian, baina importantia da kontuan izatea Donostiatik eta Hernanitikan hurbiltzeola. Osak, hiriburutik hurbil, eta horrek Astigarraga markatzezun. Baina aldi berian, nekazaritzak indar handia zeukan gune bat zan. Bi alderdi bezala bereiztuko genituzke. Hor badago 1924an zenso bat egin zutena, Arantz Arzamendik jasotzen du, Astigarraga aldizkarian bere lan baten honen berri, eta oso interesgarria da. Esateigu, Astigarragak bi eratako guneak zitula. Bat, herriguneak, Kaskua, Galtzaur ingurua, Santillo mendiko hasiera, Ergobila, nolabait jendea etxetan elkartuta bizi izan gunea, eta gero landa eremua. Nekazaria, baino hiritatik gertu zeolako, nolabait bi alderdi horiek, alderdi tradizionala eta alderdi modernoa pixka bitatik zitula, ezta? Emakumego badariak lan egiten zuten Donostiako hoteletako eta izarak eta garbitzeko. Tranbierua genitun, tranbia bagenun baita ere, eta horrek komunikatze zitun, ez bakarriko badariak, gure emakume nekazaria baita ere, xestuakin beren barazkiak eta Donostira saltzera juten zianak. Eta, igual handikan hasi behar nun, baina Baldespinako markesare bai. Oain guk ikusten dugun edifizio hori, ez da, palazio moduko hori, elizan azpilan dagona, hori hor betarrena gendun, eta garai hartan markesak pixua handia zeukan. Zupentsatu hemen herriberako lur hau edenak bere aziela. Ergobiko etxe asko beriak zian. Hemen nekazariak errentan bizi zian, eta bere gabonetan kapoiak eta emate zizkioten markesai. Orduan, zan gainera gune ideologikoki tradizionalista bat. Historialariek esaten dute garai honi referentzia eginez dela pluralismo politikoaren garaia. Orduan, pluralismo politikoa da azkenian, politika ulertzeko modu desberdinak zeudela. Astigarragan eta Gipuzkoan da Euskal Herri guztin. Berezitasuna Euskal Probintzitan da nazionalismoarena. Espainian ezkerra eta eskubia monarkiaren aldeko eta tradizionalistak eta errepublikazale, sozialista, bi alderdi horietaz gain, Euskal Herrian eta Euskal Probintzietan berezitasuna da nazionalismoarena. Pentsatzen dut, garaiko hauteskundetan islatuko zala, ez da? Bai, oso importanteak izan zian errepublika garai horretan, hauteskunde prozesu ezberdinak, hoiei begira egin ziren konstituzio berriak,
nahi baezu, gehiago Astigarragan zentratuko zeanez, ezta? Oso interesgarria izango litzake, zuk aztertzea pixka bat, Astigarragako udaleko batzarra nola eratzen juntzan, ezta, urte hauetan. Bida, pixka bat prestatzen nahitu nahi, zu etortzeako, eta adibidez, 1931ko apirileko hauteskunde horietan, 8 zinegotzi horietatikan, ikusten duzu. Lau bat EAJ-koak, 4-5 edo, eta gainerakoak pixkat tradizionalismoaren ingurukoak izan ziela. Eta hor, aukeratu zuten alkate Martin Berrondo. Zu pentsatu behar duzu, 1931-atikan, 36 bitarte hortan, Gipuzkoan, Espainia mailan, baino horrek ere ondorioz Gipuzkoan, hainbat ezegonkortasun elementu zitula. Mundu mailakoak ere bai. Hasteko, 1929an, Estatu Batuetan eman zen krisi ekonomiko latza, 1929ko krak bezala ezautzen dana. Gipuzkoan, enpresa mundua eta industria, hain indartsua zen momentun, ondorioak eukizitun. Industriak ez badu funtzionatzen, langabezia gora egiten du. Langabezia gora egiten bali madu, orduan ezegonkortasun soziala handigoa da. Zu pentsatu biezu baita, garai hontan, Gipuzkoan, baita ere oso importantea izan zen, langile mugimenduaren antolaketa. Bai ezkerraldetik UGT eta ingurun, baina baita ere nazionalismoaren inguru horretan, STV, gero ELA bezala edo ezautuko deuna. Orduan, mugimendu greba, pasaialdian, andoainaldian, Gipuzkoako herri desberdinetan greba ugari zeon. Garai hontan baita ere, debate handi bat egon duzan erlijioaren inguruan. Eta, klaro, pentsatuko zuen bezala, alderdi tradizionalak ikuspegi batzun, erlijioaren pisuari eta paperari zegokionez, eta ezkerrak beste ikuspegi batzun. Alderdi tradizionalistak, erlijioaren presentzia publikoa eta, interbentzioa eskatzen zuen gizartian, ezkerrak estatu laiko baten alde egiten zuen, eta alaxe lehenengo konstituzioetatik estatu laikoaren alde, ezkontza zibila, edo dibortzioa, eraortako aldaketak eskatzen zituen. Hori ere hortzeon. Eta gero bat zeon baita beste problema politiko bat baita ere. Espainian errepublika bat aldarrikatu da, baina hor ze paper edukiko dute probintziek, ezta? Euskal probintziek. Orduan bat zeuden gatazkan alderdi era desberdinetakoak. Beste arazon artean, azkenian horrek eragintzuna zen, uztailaren 18an, eztan daitia, ez da? Hori da. Militarren aldetik, altxamendua, eta naiz eta Frankok, eta ez da gune batean bakarrik, baizik eta ejerzitoa presente dagoen, toki ezberdinetan, altxamendu hori, gauzatzen hasiko da. Indar gehiokin, gutxiokin, baina horrela hasiko da. El general Franco se había sublevado en África y se había apoderado de Ceuta, Tetuán y no sé qué. Bueno, sin importancia, gara jartan. Gero hurrengo egunean etorri eta sublebatu ziala Sevillan, sublebatu ziala Extremaduran, jabein ez da. Alaxe gerra sortu zen, eta azkenean sublebatuz, eintzan Espainia bipuzka. Bat republikanua zen, eta bestia Franco. Ni pelota partidu bukatu, etorri ziren gerra zizala. Abixoka. Zeitu, handik aurreak kitxo, bukatu ziren danak, revoluzioa. Egunon, Miren. Kaixo Maialen, zemoz. Plazantan gehala berritze. Bai. Zenbat bider hemen amakin Petrilian pasata. Zemoz geate ipintzaldi hortan. Beti irrifarra. Beti Petrilian eseita, belore tartian, bai. Amonai beti galdetzen nionean, Amona, zuk zeko batzezuta
Nik atzakan eta horreze historiko, Xabina jakin goizkin. Beti kontua bazakan, zure amak. Bai. Etxian ere kontatuko zuen, ezta? Bai. Beha beti kontatzezun, nola zizian tiroka eta Santillo menditik eta beha eta bere aizpak, juntziala, markina, juntziala. Aizpa zarragoa zuen, ezta? Bai. 11 urte zarro zan, eta ja dana pronto zakaten, nunbait susmoak eta ja entzunak izango zituzten, ja sartzea zijoaztila eta amak eta ja farduak eta fardelak eta prestatzen aiziala, eta orduan Santillo mendik eta nola tirokata hasi zian, orduan beha izpa korrika aldin ementzun, porque danak, bakizu, momentu hortako zeak, eta orduan hasi ziala, bere aizpa korrika juntzala eta beha atzetik. Eta trena bat hartu zutela, eta han, zakutartian eta, markina iritsi zian. Markinan gerra, karo, Bizkaira iritsi zianeako frankistak eta han frentia bazeon, han zure amak goatzen du abioiak edo etorri zianik edo bombardeoek edo... Bai. Beak beti kontatzezun, nola abioiak eta etortzen zian, ingurutzen zenean, kanpaiak nola jotze zituzten, eta motel jotze zituztela. Urrutira zatoztenean, motel, pon. Eta ja inguratzen nahi zianean, orduan ja bizkor jotze zituztela. Eta orduan danak hartze zutela, eta Elizazpia jote ziala. Gordetzea. Eta han gordetze zian, eta han ere, batzuk neharrez, beste emakumeak errezatzen, eta hola pasatzen zuten, pasarte. Haupa gorkaze mauz, haizu bitu, haina Astigarrako memoria historikoei buruz lan naiten. Zu ere historialaria izan da, gustatuko litzaidak ezukin jatzia, eta pixkat honi buruz hitzeitia, informazioak arbanatu, eta zer iruditzen gehatze bagea. Galetu nahiko nizuke, nola iritsi zian honea kolpistak edo erreketiak. Behin golpe saiakera gaizkiatatzen denean, Gipuzkoan gaizkiatatzen da, Donostin Loiolako kuarteletikan posizionatzen dira Donosti hiriko beste lekutan, baina honea Nafarroa nola ondo atea zen kolpia, Mola Generalak bidaltzen ditu errekete kolumna ezberdinak, bi helbururekin, ez? Bata Donostiko golpistei laguntzia, eta bestetik Irun hartzea, eta horrela Frantziako sarbidea blokeatzea, ze hortik pasatzeko aukera zekaten armak eta suministroak eta iesiteko aukera, ez? Orduan, hemen batez ere Bidasoako kolumna eta hone iristen dana, Olite, Lumbier eta Iruñako zenbat auzotako hiritarrak parte hartzeute, edo erreketek parte hartzeute kolumna horretan, eta saiatzen diana izaten da Bidasoatikan sartzen dira, Bidasoatikan da ero Lesakatikan Oiartzunen ditute punta lantza moduko bat, eta saiatzen dira bitan banatzen, ez? Bata sartzen da Errenteri aldera, eta bestea Irun aldea. Behin Irun hartuta, buelta emate dute hone aldea sartzeko, Donostin sartzeko, Donosti konkistatzeko, eta bigarren kolumna batekin itu topo, dela Altsasu, Beasain, Andoaino hartu duten horrekin. Horren ditute bueltatxo bat iteute, eta sartzen dira lehenengo Astigarragan, da eroia Donostin sartzen dira. Orduan, etortzen dira alde batetikan Beasaindik, hegoaldetik ez, eta beste aldetikan Oiartzun eta gero Irun aldetikan, ez da, eta helburu bezala Donosti. Hemen egontzian errepublikanoek borrokatu behar izan zuten zetozen erreketen kontra, ez da? Bi aldeen kontra. Azkenean Donostizekan defentsa linia San Marcos, Santiago Mendi eta Txoritokieta, hor ikusten duguna, eta horren azkenean hiru puntu horiek zituzen defentsa bezala, eta egia esan da, aurretik etorriko balia, bai izango luketela aukera gehiago, aurretik etorriko batzian, bazekaten defentsa aukera, baina albotatik etorri ezkero, bai gelitu zian, pixka bat indefenso. Ze beste puntuak eroizian, ez eroizian Oiartzun da eroizian Hernani. Aizu Gorkata, entzun diet Astigarrako testigu batzui, Donostiko, itxasotik, barkuen bombak honeaino iriste ziala. Hoi nola? Bai, azkenean gerra zibila hasi zanean bai, frankisten esku gelitu zian itxasontzi nagusiak, eta almiran armada batez ere ez, eta hemen Iruneko bataian parte hartu zuten bi itxasontzi ziala Corazado Espainia eta Almirante Cervera, bai Irun hartuta gero, intzien zen Donostira pasa, eta Donostiko defentsak hasi zian pixkat eraso egiten ez. Eta nola Santiago Mendi defentsen parte zen, honera iritsiko zian seguraski.
Zaila ite zai sinisten, ez? Itxasuan egon da, honeaino iristia. Bai, garai hartako armamentok eta ja aukera izate zuten, bai, eta gaina min asko emate zuten, zesan bezala, ez? Frontea hemen baldin bat zeon, pues azkenean atzetik nahi zen erasok iristen. Eta horrek min asko egin zien hemengo defensei. Eta hemen zeuden errepublikanuak zenbat izango zian defendatzen nahi zianak? Ba, zenbaki zehatza ez dakigu, baina gutxi izango zian. Azken finean ulertu behar dugu uztaien ja Donosti naizela borrokatzen, eta defensa lineak eta pixkanaka juntziala mugitzen, ez? Dakiguna da, Astigarragan errenditu ziala Markesan etxean 34 errepublikar, 34 gudari, eta imaginatu behar duguna da, azken finean, bai San Marko, Santiago Mendin eta antzeko zenbakik egongo ziala. 150 inguru, azkenean, 1500-2000-aren aurka. Bakarrikan lurretik zetozenak. Ja. Organizatu zuen republikanuak, zian orduan, organizatu zuen, benga, gaztei guztiak, hartu eta hemen Santiago Mendia eman, eta trintxerak etxen. Nire biana jare horri bilizian. Hor zauden trintxera batzu gainak. Trintxera dia, gordetzeko, bagizu, tiroako da horrea hor jendasko duzan, tiroko eta... Ni nakin zertan gerra. Nik aurreneko gerra hor tiruak, pinti, panda, hiru lau tiro. Oazen haitu ziela, kristzean, lehiuetan da zean, balko zetan, koltsoia jartzen, tiruka ziren da. Gu pasadeu de miedo, Gu magina bier, hemen, famili guzi jasi bazkatian. Eta San Marcos aitzera izango zu, hortikan txoitokitan barrena, tiroterua, denak. Eta platero guzik hemen, hola, dantzan. Zukaldian utzi platerak eta gaineko guzik. Eta denak aldeintzen genuen, bakoitza aldegin nuen tokia. Egun bat oso zu atakean pasazan. Gu hemen, eta pipam, bomba, kainona zu, eta pipam, horrego jortan, tiroteua. Nea maumien bila, tiru eziela eta, ez dakit zer da, eta korrika. Santiago Mendikoi, hola, behiak alkarri bertzuetan entzeko maun nola da, eta handik eharki ikusi genuen nola jozien naparrak, eminguak korrika nola jatzezien, ontzaldea, eta naparrak jozien. Bai, Gipuzkoan mailean, azkeneko atakia hau izango zen. Hiru, gizon handi, zapela gorrit egin da morla zutela. Kamilloan bat, bazarrien, besteran derdin. Txa! Zizak, hemen gizona zea da, txapela gorrit egin, morla egin da. Sartu aibarna! Bai, ama gauza bat, zu badakizu zein dian minertarrak eta goikoetxeatarrak Astigarran oain? Eske azaldu zaizkit hemen hil zituztela bezala miner eta goikoetxea, eta da, bai, aber zein ezagut zituzun Astigarran, enga muixu bagur. Bai, bida. Minertarrak dira txalakakoak, bakizu itaskun zea, txistula horren familia da miner, eta gero goikoetxe berrikoak, Simontxo eta hauek txalapartako zenduna eta hoiek. Hemen, Ergobi parti hontan edo Ergobiko goikaldi hontan, goikoetxea abizena agertze zait. Joakin Goikoetxea ateatzea, zuria zertzen, Joakin? Joakin zan nire osoa, nire aitan anaia zarrena. Gerra edo ja hasi bezala edo, hor aldein otezun o ez otezun, baten batekin o... Bai. Bere lagun mina, miner, zan, nunbaitetik pasazioten bilaka zabintzala beraiek, eta egon duzian gordeta basarrin. Justu aldein zuten, basarrin atzeko leio bat bazan, tolare aldea ematezuna, nabezuak utzeko izut. Argazkila bakazu? A ber. Dira, hemendik.
mendik hau da santolaria, basarria zan hau. Bai. Eta, bueno, honek ematezun, basarria beste bat atzian dago, Muntagorri izan duna, eta hortik aldein zuten, eta gero handikan hilebetea hola, ez dakit nola, abizatu zioten, intzutela bera bidazuan frontoian hil. Jose Miner, Zapiain, zan nere atxonan anai bat. Eskondua zegon Maria Aldabaldekin. Eskon berritan, osea, 36an edo, Maria aurduntzeola, Maria Aldabalde aurduntzeola, alde egiten saiatu zian, eta Maria hemen gelditu zen, erditzear, eta hau izan zen urrian, eta dena urrian gertatu zen. Josena esaten dutenez, beraino iritsi zian, eta han salatu intzituzten. Bazekiten zeinek salatu zituen, zeinek pasa behar zituen hori dena, salatu intzituzten, eta han berako arrobin, kanteran, han fusilatu egin zituzten. Pentsatzeta hemen egon goziala zai, hango berrien zai, eta, bueno, iritsi zianian berriak, bazekiten, han hil zituztela, hori iritsi zitzaien. Hori, Jose, beida, hau zan Jose. Hau zan Jose. Hola. Eta hemen beste argazki bat ere badaukat beria. Beida, hau soldaduzkakoa izango da edo. Pentsatze, bai. Badakizu hola zan, altua. Bai, ez da? Altua, bai. Eta Maria berri zan, hola txiki-txikia eta bizkor-bizkorra, bai. Zenbat urte zituen hil zutenian bada? 26. Ne ustez 26. Bai. Hemen gelditu zen Maria, edo umiak jaiotzeko puntun, edo jaiota, edo... Bai. Beak enteatu zaneako umia jaiota izango zen, baina jaio berria. Gehiatu zen alargun, alabatxo txiki batekin, eta goikoetxea gelditu zen bezala. Berdin, goikoetxearen emaztea geratu zen bezala. Bia gehiatu zen alargun, eta bi alabatxokin. Egunon, Pili. Aixo, egunon. Santilla mendin gaude, baserri baten aurrian, ze izen du baserri honek? Martikene oain eta Leno herrio jonea. Ze hemen guazan Leandro Lujanbio, ez da? Bai, hemen jaio zan, bai. Leandro ateatze zainei gerran desagertutzat bezala. Zein zan Leandro zuretzako? Pues Leandro nere osaba zan. Ni kontatuko izut, atxea kontatu ziena eta Izeba Maria ere asko zenkitelako. Bueno, orduan, nahi esan zian Izeba Mariak bea lan egiten zuen etxe batian, neskame bezala, Donostin. Eta behin batian anaia etorri zan, Leandro etorri zan bere gana. Etorri zan eta esan zion, bueno, Maria, despeditzean ator. Muke despeditzea, zeatik da. Ez eske entzunde, kalian entzunde, tenere bila datoste. Bueno, gerra garaia zan, Karo, Franco hemen zeon. Orduan, esan ziola, zuk ez dezu ez da egin, lasai egon, mutila, etxean jun zaitez eta lasai egon. Eta, bueno, pues beha etxea etorri zan. Etxea etorri zan, eta handikan 3-4 egunean, pues, claro, bila etorri zian. Eta eraman zuten. Bueno, pues horrengo egunean, amona, nire amona, bere ama, eta nire atxa zan gaztiena. Orduan bile juntzian, Astigarrako kartzelara, o kalauzora, area juntzan. Eta han zeon aguazili bat, Almandoz izena ez dakit, baina abizena bai. Eta nire atxak esan zian, pues, behakin hitz egin zutela, eraman zuten otorduak eta arropak eta hori. Enguzian, 3 bisita ustete egin zutela. Azken egunean, 3. egun hortan, beak, Osaba Leandrok esan zion, ama bilarez etorri. Eta nola ez naiz etorriko, zergatik, ez naiz hemen egongo ama. Eta horrengo egunean, bueltatu zeian berriro, nire atxa eta amonak. Eta orduan, Guardia Zibila horiek esan zion, Leandro ez dago hemen. Nola ez dagoela hemen, amona, eta nun dago esan zion. Eta beriak indu.
Eta handikan egun batzutara ere entzun zuten kalian, korputz batzugo asko zeudela, hemendikan Astigarragatik oihartzunea, pues hola, kunetan jende asko hilak. Orduan, klaro, nire amona eta nire atxa bilek, nire atxa 14 urte zituen, eta juntzia, eta atxak esaten zuen korputza guztiak buruz bera zeudela. Erropak, jantzita eta dena, buruz bera. Eta nire amonak, oie mierda, korputzak hartu, buelta eman, eta behidatu, banaka, korputz, ez dakiz zenbat ordu pasazuten, zituzten, bila. Eta zuten bilatu, klaro. Handikan egun batzutara ere, etorri zen fraile bat, baserrira, honea. Eta esaltzion ere amorai, beak, San Marcosea juntzala, konferatzea jendiai. Eta orduan beak esan ziola, mesedez, eskatu nahi dizut, nire amarengana jun eta esaiozu, akatuko nautela, baino kulpi gabe. Eta gorpuik ez da azaldu. Ez, ba, txoiten nahi geha, esperantza horrekin, azaltzen da bait. Ze poza ematean zurekin egotia egitan, Zure atxona zanan bila, pasatu dut denboa pila bat eta hoixe, poza ematea zu izatea. Eta zer dakizu behai buruz edo? Dakigun pixarra da, aita oso ume zala, egun batean Donostira joan zala bere arreba bisita egitea edo, eta ez zala bueltatu. Osea, desagertu zen hor, eta pentsatzen dugu fusilatua izango zela, edo hartu zutela, ez dakigu ze gertatu zen, baina hori. Eta egia esan, ez dakigu gauza asko, ez daukagu informazio asko, porque aitak ez zan asko guatzen, baina, nik ekarri ditut dazkaten, paper, dazkaten dokumentuak eta hola oso gaz gutxi dazkagu, baina, ekarri ditut pixka bat. Dakaten pixarra ekarri dut, ez dakit, zozer. Bai, hemen azkenean dena bildu biharra do, horrekan puzlia osatzeko pixkanaka. A ver. Mira, hemen jartzen du. De los 9 hijos supervivientes de José Ignacio y Nicolás, 2 se hicieron monjas de la caridad, uno fraile capuchino, sacerdotes, emigró a Asparne, eta bestia jartzen du. Y el primogénito fue fusilado en Oiartzun durante la Guerra Civil de 1936. Baina hori ez dugu ageriri lortu. Orduan, pentsatzen dugu igual nola amona eman behar izan duzuten, alarguntza behar izan duzun berriz ezkontzeko, agian paperak intzituztenean jarri zuten fusilatua izan zela, eta jazta, baina ez dugu dokumenturik eta ezer lortu. Ja. Oso probalia izango dela, baina ez dagoela konstantzirik. 189 izango nuke, baina ez daukagu konstantzirik. Bai. Abian, eozin etxeta junda, holako mila etorria, prepatuta goik egun behar du. Gutxi bera jakitzen zei izango zan du, hoi tristia zan, eta hartu, gizona, martxa. Gehiago ez dan gizonua sartzen hemen. Horrengo natu zei izango zan duen, Tolosan, Hernanin, Donostin, Irunen hilda azaldu zela, tiru eman da azaldu zela, eta batzuk sekuletzen nioa azaltzen. Da beste batzuk azaltzen zian, hilda olako lekutan zela. Hernanin, kuesta dela muerte balda izu zein den. Aldapa hortan gotzela ezkerrea bila batzuk eta badaudean txoko-txokuan, hilda ara bat atzatzen. Kamiluak koskaiteu, eunero, batzutan Hernanikua, bestean Urnietakoa, Astiarrakoa, Donostekoa, han azaltzen ziren 2-3 hildako.
Bera, Maialen, hementxe daude. Hor dago gorriz margotuta, arrasto bat, eta hor beste pare bat gutxinez. Eta horiek omen dira fusilaketen balen arrastoak edo. Hori da herritarrek esaten dutena, ezin da zehazki jakin, baina baiz pare gorriz margotuta daude, eta pixka bat zonalde hau hola utzi da, bere gaian beste modu baten egon gozan, paretak eta horrela, baina hola hor daude arrasto horiek. Bai. Ikusieten bezala, Hernanin, okerrezpanao, ateatzen dira justu 3 astigartarren izenak, hemen fusilatu izan balituzte bezala. Zer eta kasu kontatzeko edo hemen, ze pasatzen zian hemen? Hemen Hernanin, 3 astigartar daude, baina beste 200 lagun gutxinez ere fusilatu zituzten bere garaian, izan zen Gipuzkoako fusilatze gune nagusia 1926ko udazkenian. Gutxi gora bera, urri hasieratikan azaroa erdira arte, hilabete eta erdiz, 200 lagun fusilatu zituzten. Orduan, esan dezakegu fusilatze masibo batzuk egon zirela, ez? Egun batzutan, 15 edo 20 lagun batera fusilatzea ere iritsi zian toki hontan. Eta pixkat esan dezakegu, baizala hemen Gipuzkoako fusilatze gune nagusitakoa izan zala hau. Ja. Eta nongo presoak zian edo nondik ekartzen zituzten? Normalian, Gipuzkoa osoko jendia zen. Etzan bakarrikan ingurukoa, baizik eta Gipuzkoa osotikan, eramaten zituzten lehenengo Ondarretako kartzelara, provintzia mailako kartzela zanua, Donostin, eta gero handikan ateratzen zituzten Hernanira fusilatzea. Ateratzen zituzten, baina aske uzten zituzten. Eta aske uztea esan nahizun, nolabait, eufemismo bat bezala zen, esateko fusilatzea ekarri behar zituztela toki honetan. Epaiketa gabe fusilatzen zituzten. Hau zian, fusilaketa paralegal batzuk izan zian. Guri asko kostatu zaigu, gure ikerketetan asko kostatu izan zaigu dokumentuak aurkitzea, eta aurkitu izan ditugunean izan dira oso urriak, eta egin behar izan ditugu puzleak, nolabait izen baten gana iristeko edo pixka bat jakiteko hemen atzean ze izen zeuden, ez? Gutxora bera 128 lagunen izenak identifikatu izan ditugu, oraingoz. Bai, kaixo, olatz? Bai, ni naiz. Bai, bitu, Maialen laburu naiz. Pasaziaten zure kontaktua, naizelako memoria historikoai buruz Astigarragan lan bat egiten. Eta ikusi dut Ermainan badagola hor pasadizon bat, eta horri buruz hitz egiteko edo zemoz etorriko litzaizuke gehatzia? Igual hobena izango litzake lehengusuk ere badauzkat, eta igual hobena izango litzake lehengusukin itzeikia horrena, eta iterron itzengo genuke. Bale, primeran. Bale, orduan zure mezuan zaigatuko naiz, ze esateuten lehengusuek eta itzengo deu. Ados, nola gehatuta. Haiekin ditzeitetenean deituko izut. Earki. Bale, eskerrik asko latz. Eskerrik asko. Bai, agur. Herritar askoi entzun diet Santillo Mendiko hemengo Larregaingo kasu hau. Izan zen gogorrangatik bereziki. Bertsio desberdinak daude, nik berriki bertsio berri bat jakin dut, baina nik berez bertsio ofiziala naukan buruan edo kontatuta behintzat niri iritsi zitzaidana. Eta berez sartu zian 36an Frankoren tropak sartu zian, eta gure aitonaren bila, eta horrek dioena da tiroketa bat egon duzala, tiro zaparra bat egon zala, eta aitako tiro batek amona harrapatu zula, eta bertan hiltzala. El día 12 de septiembre de 1936, a las 8 de la mañana, entraron las tropas de Franco en el monte denominado Santiago Mendi y poco después hicieron entrada en el caserío Larregain, de cuyas resultas fue muerta la inquilina del mismo José Antonio Zubillaga, de algún tiro de los muchos que dispararon a dicho caserío.
hau izango litzake bertsio ofizialaren dokumentu bat, gero beste dokumentu bat badaukagu, non apaiza batek baieztatzen duen hiltzala un infarto de miocardio. Eta berriki, nik urte askotan bertsio ofiziala edo eukidet, nola tirokatu zuten, eta amona horri hiltzuten, baina berriki elkartu gea lehengusuak, eta Jose Manuelek bere amaren Maritxu 8 urte ez daukanaren bertsioa ez, baizik eta testigantza, zuzeneko testigantza jaso dugun. Elkartu genien lehengusuk, hitzitzen hasi gea, porque oain arte sekula santan ez deu elkarri, denak guren arten ez eritzein. Eta kontatu zietenien bertsio hauek, ni naukan nire amak emandakoa. Eta ni suposatzen nun, beraieke bazakitela. Eta ondo ginen hitzitzen, olatzek irakurri zunien, txostena hori, zen, hau ez da horrela. Nola ez dela horrela? Ez, ze pasatzen da, ama betidanik esan zigun, zeudela, bea eta bere ama, eta egun oitan, entratu naiz, olatzen ama besotan zela, bere begia aurrien tirokatu intzutela. Lehenengo intziotela belauniko jarri hasi, eta behin belauniko jarri hasi ziotenien, atu eta tirokatu intzutela. Eta gero, amake kontatzen zuen, nola, zapai bat, bere begi aurrian jarri zuten zapai bat jarri ziotela, eta gehiago ez du jakin ezerrez. Tapatu zuten, eta hori zure amak garai hartan orduan 8 urte zituen, oseak... Bai, amak zaukan, erdea esaten bezala, grabo con hierro, o con fuego, sola. Eta ni suposatzen nun, danak egin genekiela historioi. Baina, elkartu genean, kontatu naiz, gu bakarrik genekila, nitare nire bi niruen nahiak. Orduan, Jose Manuel, zure amak kontatzezun, nola eukitu zuten amona Josepa belauniko ikulun, eta zure aman begin aurrian tirua nola eman zioten, ez da? Bai, ama betidanik hoi hautsi du. Baina gainea, kontatzezun momentuan oso zereia jartzen zen. Oso zereia, porque, kontatzen nahi zan bezala bizitzen nahi zan. Eta iten zan gorra denentzako. Hor historia da, ama betidanik esan du, ikulun ziala, eta bera horrian sartu zialak izan batzuk, eta tirokatu intzutela. Ikulua han, eta zehazki ama beti esaten zuen, han iskineko kantu hartan antxe tirokatu mentzuten. Oseak, orduan amazaukan zehazki argazki bat bezala, permanente. Herrin bateo zehatze bali mazuten, kampana bueltakuak eta jotze zituzten. Alkatiak, ayuntamentuko balkoietik diskursu etxezun. Celebratu ertzanean, goz kontra baino junen bihar. Jarri bihar izate ziguten, enbihar izate genuen, bandera espainola. Lehiuan, Jarri biharko. Eta aztierren jarri zuten Zentro Republikano zontokin, jarri zuten kuartel bat, falangistena. Falangistena, ez da ditu Itamarra Mateo falangista, kuartel hortan gehatu ziren. Bat hila, bestia hila. Eman zituzten gehiago soldadu edo, aldeinak edo bazian? Oso Agustine,
eman zuten, eta harrek handi begin aurrian dakat, nola Madriden, pues, ez dakit zeitea etorriko zituten, eta esan zion kapitana o generala emateko, hace mucho que no la habréis visto a la madre y a la novia, y le tenéis que abrazarle a la bandera esta como si sería su madre o la novia. Nola obligatu zuten, bezarkadat, bandera... Eta guagoatzen zuntzeakin ez da. Hoi berak kontatutako bat, astutzeztian gauzoitakoak, ez? Gure atxa, nazionalista zen, izatez, beti nazionalistan zatik biltzen zen. Eta, gerra etorri zen nian, eta Naparrak, lehen zan ezela etorri ziren nian, bi launak hartuta hildakoak eta bazien, eta beti bilurrez egote zen, egin zetek eta orduan bi alaba, Teresa eta Josepa, hartu ziren, Margaritaz. Soldadu bezala, baino armi gabe emakumiak segulako desfiliak etxetzuen Donostian da. Gure arrebak hola eta ni Pelaiotan sartu nintzen. Pelaio zan, motikozkorrak, genutzen armak, baino egurrezkoak, tietza ez dutenak. Eta instruzioa, ikastean, preparazioa bat, preparatuta izate gizon deteginan nian, instruzioa denak ikasita. Eta ni kornetan nintzen, pentsazun nola organizatu ba, kornetak eta gazterrekoak Pelaio ez zituen, ni nintzen bat korneta, batzen duna. Herri, desfileak etxen. Bilarro alako harrita eta autobusa, eta izaine patza zuen. Hortako diru ebitzen zuen. Egun batian zion, bifalangista zion. Eta izketan da gure biharrebak, eta batzarri horrien izketan egon da. Pentsatu genduan, oik etorritxo gatxana. Eta bi arreban erien nola ziren Margaritak, horrengatik salbatuko ziela. Zala, bizala emango zuten. Komentatu jazulen, markina bi aizpak juntziala, baino anaiak, ze pasazan behaiekin? Anaiak, pues, frentian. Han pentsatzet? Bai, eta bestia. Eta, pues, bat atxilotu intzuten, eta kartzelan egon duzan, hor Laredo neo harrapatu zituzten, eta Laredo neo onduzian eta bestia, pues, campo de concentración neo egon duzan. Batalloi batea edo la, area. Bai. Anaizarrena, beran, fusilatuta. Bai. Eta geho, gainontzekoak gerra ere juntzian, zure atxa juntzan gerrara? Ez, nire aita etzan jun. Baina beste osoba bat gaztena, Simon, nebezela izentzun, ua zan azkeneko juntzana, deitze zioten la Quinta del Biberon. Bau gaina bere historia. Ez da ginun, frente ematian, hiltzaz utzi zuten, tirua eman da, eta hemen inguruko bazarriko batek esautu intzun, zijuala, frentian, eta, bueno, pues, behan pixkat agertu zen olata zean da, bizik eta zean, eta bizik ateazan gero, harrek, bere launa horrek, ateata. Erko bitik aurrexio, bazarriatetik bi anai, eta gabian, kamionetatien, erantik aldarreta, betikan gora, aleizu zianian, esate zioten, bata bestia oik hiltzik, eta ez hiltzik, eta diskuze joan. Da, gabe ez, eta
bestiak entzun zuten, ze aizian izketan da, gabez, aldein, igezi entzuten. Eta gauza itena pasa zian hemen, Izaskun itzein diazu Maria eta Josei buruz, baina hemen beste miner bat ere agertze zait, Elias Miner, zuen familiko altzan uare. Eliasa, miner eta txalakatar guztiak gehien bat izan dian bezala oso elizkoiak, abertzaleak, nazionalistak. Elias gorria zan, republikanoa zan, eta beha gerra intzun republikanoekin, dragones batalloian edo intzun gerra. Ordun, Eliasi pasa zitzaion, gerra bukatu zanean, osea, beha gerran ibili zan republikanokin, eta etxea itzuli zanean, Astigartar bi, arerioak, digamos, etorri zian bere bila. Eta eraman zuten, paseoan esatezan hori, ez? Hiltzea eraman zuten. Harrapatu zuten eta eraman intzuten. Ordun, beak, kamioian zijoala bi hoiekin edo, hartu eta ez dakigu nola, baina, bueno, kolpatu biak, salto egin kamioietik, eta, bueno, atzetik tiroka zitula, lortuzun eskapoitea. Inbiertze justen, afusilatu, pues, igual izango zian, 20, 40, o 50, ez dakit zenbat, hoi berak kontatu zian, oso gauzinek. Orduan, sorteoa intzuten, behen artean, zein afusilatu. Eta inbiertze joten, libratze zianak sorteotikan, bestiak beak afusilatu. Eta nire oso haustin hau, intzan, libratu sorteun. Baina, karo, tokatu zaion, ez dakit, hiltzea tiako zion, no ez, baina, bueno, tokatu zaion mintzat, bestia behaiekin zauden amat hiltzia. Hoi Madriden. Ja, beak etzun, igual etzun esango, ez? Eman zion edo ez, hoi gainean eman, bai. Ez. Claro, hoi oso gorra da. Kargalatza. Bai. Hoi hartzuarrak, fusilatu hartzituzten, ez dakit. Eta orduan hau tartian zeon. Gure osaba Jose tartian zeon. Eta esan hemen zuten, hoi hartzunguak fusilatu hartzituztela. Eta hau tartian sartu zuten. Eta batean batek esan hemen zuen. Baina hau ez da hoi hartzungu, hau Astiarrakoa da. Eta bai, galetu hemen zioten, eta nungu haiz da, Astiarrakoa. Eta, orduan, handik talde hortatik atera, eta bestiek fusilatu, eta hau libratu zen. Hoi hartzungua etzalako? Hoi hartzungua etzalako. Astiarrakoa zalako? Astiarrako, bai. Eta hoi hartzungo guztik hil da? Hoi hartzungo guztik hil zituzten, eta hau tartian zen, baino esatizut. Batean batek esan zuen, bai, hau ez da hoi hartzungo, hau Astiarrakoa da. Eta hortaz libratu zen. Eta gero, etxian etorri zanean, demoreta, urnitan demora pasazitu, harapute ginen gu, oinez, amatabitu. Inularrero, gabero, igual izango zian gabeko ordubik, atia joka. Atea eta guardia zibilak. Eta hartze zuten, anaia, eta udaletxeko goiko zehar ematen zuten. Gaba anpazan, eta hoizian etxean. Baina noiz nahi, noiz nahi. Nik eban osaba, beste osaba bat, nengua, ondin da, eta txabar gobernen asko, eta nigo batzena gobernik gazti eginean azpian da, bilak, oiko eta zaber, aldeina bezala, baina gordeta, nahi ninguru untan, nire osaba bilo batzean, gordeta eta beste txabar guztien untzan. Eta bilak, honea, torri izan dira, honea gora, gozu biluretak alkar ditzetia. Zenbat temoara bueltatu zian Luisa eta Handik urtebetea, 11 hilabete urtebetea edo holako, bai. Honea etorri zanean, goatzeu ze panorama zeon Astiarran edo desberdina ikusi zuen, edo... Honea gero ja Astiarra etorri zianean, bueltakoan, karo, pentsa, etxian ere zegiro egongo zan. Bian nahi, kanpun.
etzakitela nuntzian ere. Eta hemen ere ama, pues, beti triste ikustezula, eta... Amona, bai, nire amona. Nola izan Bere, Juana. Juana. Bai, bere ama. Eta ua bere beti triste ikustezula, beti triste. Eskola, karo, hemen maestrak, behak esatezun bezala, maestra, pues, Zaragozatik etorri jazan, ua, eta begitik hartuzun, eta esateu sekula ez ziotela pupitre bat eman. Beti azkeneko, banko bat, eta jarri behartzula, behan estutxia, eta behan, pues... Zokuan baztertuta, bai, baztertuta bezala. Humilatzi bat zenean. Bai. Bazeon bat, esate ziola, ekarri koskinet, zeak liburuk eo estutxiak, eta amak ez dementzen, ez, bestela ikin hazikon, eta... Bida, etzun nahi, laun nahi, gai itezioten nahitia, ez da? Bida, horre. Behin ezan ementzion, josturrotza emateko, eta behak ementzion puntatik. Eta, bueno, hasi zala bestia, erua mon, ez dakit, esto te han enseñado los rojos, donde has andado, eta hola. Jozen aitzaki nahikoa, ez? Bai, 8 urteko ume bati, hola, baino? Zen necesidade, eta. Bai. Eta gero behak esatezun, beti behak hasi behartzula klasia. Behak aurrea ateatzezula, maestrak, eta eskua gora altxa, eta Gloria, Gloria nola kantatu behartzun. Eta Gloria kantatzezunean, orduan danak kantatzezutela, eta hua bukatu, eta beha betxokoa, eta hola. Eta erderaz ere askoik etzun jakingo, ba? Ez askoik. Zergatik, eres una zokete, ere esaten mentzile. Eres una zokete, eta zokete zeotea, ez dakit, gauza politia eo txarra, ez dakit. Ze bizimu gorra Mariana, ez da? Beak, zuk ikusi zenun edo ezautu zenun bere alderdioi sufritzezuna, edo ze ezautu zenun Izeba Maria da zuk? Ni Mariataz asko goatzen, Izeba Maria, hor daukat, ez? Bueno, beata beste Izebak bai, baina hor daukat. Baina Izeba, gutxikitan, eta nik uste Iloba guztik, Iloban, seme-alaba guztik hor pasatze ginala, bisitan jute ginen. Eta nahiko maiz gainea, hola. Eta, ni bere irudia daukatena da hori. Txiki-txikia zan, bizkorra, besti gu jasotze gintxun irripar batekin, gu oso guztua jute ginen, eta nik adin hortan ze pentsatu behar dezu, ez? Gero, hau dena beranduago jakiten dezu, eta orduan aztezea pixka buruai bueltak ematen, ez jo. Ze pasako zun, ze bizitza gogorra. Nik imaginatuta oso gogorra, ez? Eta hola, besterik gabe, ez? Etzan berriz ezkondu, ez da, Maria? Ez. Argazkiri badakazu du, Bai, Mariana, bai, baukat. Ja, behi da, hau zan, Maria. Eta Hernaniko fusilaketa masibo hauek ze inpaktu eukizuten bailaran? Inpaktua handia, ez? Azkenean egiten zen nolabait gau ez itxezan eta alik eta iskutunean edo diskrezioarekin, baina jendeak bazekin fusilatzen nahi ziala. Azkenean hilabete eta erdian 200 pertsona fusilatzen baituzu, hori jakiten da, ez? Lehen esan dut, gurdi batekin, zabor gurdiarekin ekartzen zituzten galarretatik hilerrira, eta hori oso ezaguna zen, bolo-bolo zebilen hemen Hernanin. Eta gero badago, adibidez, dokumentu bat oso esanguratsua dana, orduko inpaktu horren hori erakusten duna, eta da orduko alkate Julian Madinak aterazun bando bat santu guztien egunean debekatuz honea hilerrira etortzea. Jendeai, herritarrei debekatuz hilerrira etortzea. Hemen zegoen panorama ilunakin, azaro hasieran, Euskalo ze aurkituko zuten hemen, eta orduan debekatu ziren, santu guztien egunean hilerrira etortzea. Neko esanguratsua da ere, bai. Apaizen kontua dakagu ere, bai. Hemen apaiz asko fusilatu zituzten, apaiz abertzaleak, ez? Eta horrek eskandalo bat sortu zuen. Vatikanoraino iritsi zen eskandaloa.
Orduan agintari frankistek nolabait hori estalinak izan zuten, eta horrek ere bai eragina izan zuen, ez? Eta badakigu adibidez, gutxi gora bera, udazken hortan, mola generala ere hemen izan zala, eta berak nolabait aginduzula diskrezio gehiagoz fusilatzeko. Ez zuen agindu ez fusilatzeko, bezik eta diskrezio gehiagoz fusilatzeko. Josebe Goiaren testigantza jaso genuen, horko alabarena, eta beak esatezun bere aizpa txikinak nola amai galdetzen zion zein ari dan alfombrak astintzen, ez? Gaueko ordu hontan zein ari da alfombrak astintzen. Amakin hemen astiarren daukaten zea hilobira edo zea nola da, bueno, Panteoia, bai. Panteoia junda galdetu nion, bueno, amona etzena azaltzen, eta Panteoian zera izenen, eta galdetu nion, da amona nundata, ez dagit, nola ez dagizula, hemen ez altzuten zailo beretutuan. Bai, baina ez dagit. Eta horren ari da, hasi ginen pixkat, lardaskatzen hemen da, apaizagana junda areke han ere informazio egez, orduan Donostiko zatia baizan da hastigarra, eta are urbildu zinentzu, Donostia semenia joa nola zen. Baina informazio gutxi. Are, baina informazio batez. Eta horren ari da, hasi ginen zen historienekin. Eta guendik ez dakigu amuna nun dagoen. Tapatzeko modu bat baita ere gaia ez, ikusi dugu poliziaren, guardia zibilaren, ejertzituaren informea nola dan eta realitatea zer dan. Orduan, hori baita ere tapatu beharra. Naiz eta garaiak izan, modu nazkagarri baten hiltzuten ez, eta horregatik norbaitek zerbait ezkutatura izango zen. Maider, egitan eskerrik asko, Arantzadiko atiak irikitzeatik ze lan hontan, badakigu Arantzadik ze ibilbide daraman eta justu astiarrako bat egotia hemen lanian ikaragarrizko laguntza da. Noiztik zabiltzazu hemen lanian? Ni berez hasi nintzen hemen 2018ko urtarrian, baino 2003 geroztik darama Arantzadik lan honetan gutxi gora bera Eusko Jaurlaritzarekin hitzarmen bat sinatu zen, non bertan hitz egiten da gerran desagertutako pertsonen gorpuak aurkitu, identifikatu eta berreskuratu alizateaz. Eta nola jute zeate, ez dakit, mendi batea edo, hobi batea edo indusketak-itea? Hontan, duela urte batzuk erresagoaztan, testigo gehiago zeudelako, lekuko gehiago, ikusi zutenak non jendean non hil zuten, edo bere gurasoek kontatu ziena nun zeuden gorpuren batzuk, ez? Baina gaur egun egia da, testigoiek pixkanaka hiltzen ari diala, azkenean oso jende heldua da. Orduan, geroz eta zailagoa da. Guk hemen Euskadi mailan 50 bil desobiratu ditugu da, 200 gorpu inguru batera ditugu, eta horietatik, esan dezakegu uneko 15 edo identifikatu eta itzuli dela bere familiari. Baina egia da, geroz eta zailagoa egiten zaigula horregatik lekukotzak ja ez daudelako. Lehenengo aldiz ezurra agertzen den momentua oso impactantea da, kriston isiltasuna sortzen da. Oso klima berezi bat sortzen da, ez? Azkenean da, hainbeste urteetan desagertuta egon jende hori agertzea, herri guztiak hitz egiten zuena hortaz eta bazekitena hor egon zitekela, eta azkenean demostratzen dela, ez? Hor zeudela, sortzen den giroa oso berezia da. Errespetua handia ematen duen zerbait da. Eta gero ezurroiek bere loia eta bere gauza guztiekin hartzen dituzute eta honea ekarri? Bai, honea ekartzen dira kaxatan, pertsona bakoitza banaka gordeta, eta orain erakutsiko dizun nahi badezu nola egiten da egun lan, nola garbitzen ditugun eta zer egiten den beraiekin. 2012an bai abisoa jaso zuten familiarrak orduako ja Maria etzan bizi,
abizua jaso zuten, hori ez, gorpuzkinak eta atera zituztela, eta badirudi, Jose beraien artean zegoela, Jose Minar. Eta orduan, nik ez nun juteik izan, baina nire aizpa juntzan, gurasoekin, Izeba Mirenekin, han Martin Ormazabal da bere ama ere antzian, baitare, hilobak zian baitare, eta hilobak juntzian, eta han, omenalditxo bat, eta nire aizpa beti esatego ez, borrek nik ustetela gutxinez izteko, ez dakit, ez, bukaera bat emateko nola baite, hon egin ziela, ez? Eta hori, eta tan dago, baina aurreko guzti hor gelditzen da, ez? Bai. Kaixo, egun hon. Beitu Maialen. Beitu, hemen lehoke duela gutxi atera den gorpu bat, ikustezun bezala, hemen danaztatituta, buru ezturra danaztatituta zegoen, eta pixkanaka jumar dugu dena ere ikitzen. Hasiera nola jartzen da pixkat provisional bezala, gero ondo pegatzen da kolakin. Eta hauetako fitxa bakoitzean, juten geha puntatzen, gorpu bakoitzetik agertu dian ezurrak. Orduan ja badakigu gorputz bakoitzak ze ezur dauzkan. Gero, jakiteko rekuento hori egiteko jartzen da dena hola, irekita, gorpu bat. Esan bezala apuntatzeko dana ondo. Eta gero ja, kaxatan sartzen dira. Hau, momentu honetan nola dago, ze praktiketan ari dira 3-4 ikasle. Eta, beraiei utzi diegu pixkat, beraiek egin dezaten. Zenbaketa hori. Udaletxea jarri zuen testigantzaketa jasotzeko bulego bat, eta deitu ziguten, eta 2021an etorri ginen, eta bere testigantza eman zuen, eta justo asteetan lortu dut bere testigantza, eta ongi dago, baina aita hori jatzen. Bai, aitan hitzak ez? Bai. Estadura aparece en el estado de personas, bai. Hori da, eta nola desagertua da, eta ez dagoen inun hil zutenik edo, dokumentaturik edo testigurik ez ezer, hoi arantzadi da edo jozen uten bere garaian edo? Aita berak eman zuen ADN-a, orduan hori de pozgarria da, porque bestela aitak ez bali madu ematen ja pasatzen da urrungo generazioa eta beti joaten da galtzen. Orduan, egunen batian esperantza ez da galtzen, ez? Eta orduan egunen batian gorpua saltze bali bada, aitan ADN-a hor dago, eta esperantza puntu hori hor mantentzen dugu beti. Goldatu elkartea da bera frankismo garaiko preso eta errefuxiatuen elkartea da. 2010an ireki zen frankismoaren aurkako kereila bat Argentinan, lehendabiziko aldiz. Eta jakin genuen eta 2012an junginen hemendik 4 lagun pixkat jakitera hori zertzen. Zergatik posibilidadeak zeudelakoan gutxienez frankismoa bera judizializatzeko. Ez hemen, zoritxarrez, hemengo justiziak ez zuelako zer nahi. Baina bai jurisdizio internazionalean. Eta hori jurisdizio internazionala Zerbini epaileak erabaki zuen aurrera jarraitzea. Hortik hasi ginen biltzen datuak eta biktimekin egon eta jendea konbentzitu kereiatu beharra zuela, bere testigantza importantea zela, eta ehundaka kereilak lortu ditugu. Buenos Aireserako bigarren bidaian eraman genituen 100 piku kereila, alagotxe totxoak, ez gureak bakarrik, beste biktima batzuenak ere bai, ez? Orduan, erabaki genuen, instituzio hurbilenak ere, udalak, importantea zela beraien gutxienez babesa lortzea. Pare bat urtetara, 2015an edo 2016an uste dut, erabaki genuela
Jontxo, udalak orain arte babesa eman zigutek, eta zergatik ez beraiek, udal bezala, instituzio bezala, zergatik ez beraiek eta bere herrien, herrikideen izenean aurkeztu, instituzio bezala. Eta horra hasi ginen, eta gaur egun badira, udal pilo bat, bere querellak gutxienez Argentinan jarriak dituztenak. Josukin harremanetan jarri ginen 2021an. 2021 hasiera, 20aren bukara izango zen. Bai, eta proposamena egin ziguten, mozio bat, Goldatu Elkartearen mozio bat eraman genuen plenora, eta onartu genuen, eta hor hartu genituen konpromiso batzuk. Bat zan, querella jartzia. Karo, querella jartziak ere esan nahi du, querella horiek txukuna aurkezteko eta gertatu ziren krimenak ere ondo jasotzeko, biktimen bulego bat zabaldu beharra eskatzezun. Alegia, jaso behar dituzu testigantzak, lekukotasunak. Biktimen bulegoa jarri genuen martxan 2022ko otsailetik aprilera, 4 hilabetez, jendeak aukera izan zuen bere lekukotzak aurkezteko. Eta justu hemen dauzkagu, lekukotza horiek laizter querellaetan gehituko ditugunak, ez? Eta orain ari geha, Josuren da laguntzarekin ari geha, hau querella formatora eramaten, ez? 2 querella jartzeko asmoa daukagu, bat Argentinan, nazioarteko epaitegian, eta beste bat Donostian. Eta, gutxienez, jasota gera dadila, testigantza hauetan, krimen hauek jasan zituztenen senitartekoek, familiakoek, esandakoa, bizitakoa, entzundakoa, ikusitakoa, jasota geratu dadila, eta justizia lortzea zailtxamarra izango bada ere. Garrantzitsua da jasota geratzea eta ze gertatu zen garbi edukitzea guretzat eta ondorengo belaunaldientzat. Gorka, gui historia gustatzen egun aldetik eta hori ikasi degun aldetik, gerrako historia hauek eta asko interesatzen zaizkigu, baino igual ez dakit kontuatuko zinan gure generazioan ja interes hori galtzen edo intensidadia galtzen nahi dela, izan leike igual transmisiorik ez dalako egin, beldurrangatik edo galtzaile papera tokatu zaigulako. Nire kasun ere aitak asko kontatu izan dira beti familiako historiaren inguruan, zer gure kasun ere, nire bi erraitonak garaio hori bizitzea tokatu zitzaion, eta nahiko gogor, eta familian oso inpaktu handia izan zuen gerra zibilak eta ondorengo urteak. Azken finean, historio personal asko bezala, familiarak asko sufritu zuen galtzaileen bandoan egoteatik. Zein zan zure berraitona? Alberto Guruzeaga. Alberto Guruzeaga zinegotzia zen garai hartako udaletxean. 1926an kolpea pasazanean alkateak ihes egin zuen berehala herritikan, eta gelditu zian beha eta udaletxeko beste zenbait pertsona pixka bat herrian ordena mantendu nahian edo herrian laguntzeko, ez? Kontua da hoita gero, behin Astigarragoko frontea, eruditzen danean, Donosti eruditzen danean, beak ihes egin behar izan zuen bere kabuz eta familiarekin Bilbora. Bilbotikan Santanderrea, Santanderretik askok bezala Frantziara pasatzen lehenengo, gero landetan egon zen, landetatikan Belgikara juntzan, eta Belgikan Flandria lehen itxasontzia hartu zuen Venezuelara juteko. Eta zer eragin izan zuen horrek familia? Eragin asko, ez? Azken finen, bere alaban, nire amona ezagutu zuen Venezuelan, nire aitona ezagutu zuen Hendaian, pasaportea ez zioten eman hemen egoteko, bere emazteari, nire birra emonari ez zioten eman ez dara pasaportea Frantziara pasatzeko behakin egoteko, horren urte askotan mina asko eman zuen egoera horrek. Gero azken finen ere, beak berez animoa zuen galdu. Alberto Guruzeagak Venezuelara iritsi zenean, han segitu zuen pixka bat euskal kultura, euskal ideologia eta guztia bultzatu nahian. Imprenta bat sortu zuen honea pasatzeko propaganda guztia, lehen euskal irrati bat ere sortu zuen. Horren behar izizaion galdu animo hori. Horren jarraitu zuen behar berez bere borrokarekin. Zubeia helduak zinatela enteatu zinaten hontaz ez da? Aitak etzun ezer kontatuko, imaginatzet? Nire atxak ez zigun kontatzen ezarrez. Amak behin batien hola baskaltzen bota zigun, osaba genuela desagertuta, baina nolatan. Ez dakigu ezarrez, eta atxai esan genuta, ez. Nire atxa etzun nahi kontatu ezarrez. Pena horrekin zeon, eta nik uste 27 urtekin enteatu nintzala. Eta beak gainezke ezaten genuen, baina atxa zergatik ez diguzu kontatu, porque hoi jakin beharko nuke, gure osaba bat eta.
Ez, olako gauzak oso tristia dira, eta etzun nahi kontatu, eta justu hori. Ikusi genunean, periodikotan eta aziziala lanzadikuak eta hori, jonginan lehenbizi, Hernanin ez zuten ezer lortu, porque nire korputzak eratea zuten, eta guria esan atera. Eta ordu gero, etorri ginen astigarra gara, porque gure osaba hemengoa zan, eta udaletxea jonginan. Esan genio nola hundu zan kalabozuan, eta bagenekien neratxa esan zigun apellidua, Almando Zala, eta ez dakizer, orduan horrekin, hoi entzutakuan, esan ziguten, gizon hori dago, bizitzen da etxe batzuetan tutelatuak, ez dakizer. Eta area junginan, herriko alguazilea zan, galdetu genuen, azaldu zan, eseri ginen, esan genion nortzu ginen, zer egin duen, eta etzun ez da hitz bat egin, atea. Eske, hasi zan neharrez, ume txiki bezala. Eta, karo, heldua zan, ondila, gaino batzen naiz, eta altxa eta jo nintzen. Eta gugu editu ginen, ama. Eta ez genuen gehiago ikusi, gizon hori. Ez ginen bueltatu ere, Porque ikusi genuen hain gaizki. Horreaino. Eta zuen etxian, zure atxan anaizarrena izan da Joakin, gaiai buruz edo ze hitz egite zuen? Sekula ez. Hoi izan tabu. Osea, gu etxian sekula etzan hitzein, gai horren gain. Gauz dakigun pixka, kanpotik gehiago enteratu geha, etxekua baino. Etxian zan, gero, zeineriak zian dena segidakuak, batzuk soldadu, bestiak, osea, zan gauz bat intokable. Intokable zan. Nik ulertzen dut, ez izatea gogorik itzitzeko. Eta guri bakarrik tokatzu zaigu, gure amaidi errespetatzea. Isitasun hoi, eta oain hasi datatzen dana, guen artean azegelako hitz egiten. Bestela, ez jakina total. Etzan gelitu beste bat, errespetatzea isiltasun hori, eta kitxo. Hemengo instituzioetan, nola ez duten onartzen kerelari jartzea, ez dutelako nahi, badakigu denok judikatura hori frankista dela, Espainiar judikatura frankista dela, eta beti oztopoa jartzen. Azken finean egiten dute dena instantzia batetik bestera, tribunal goreneraino eraman eta konstituzionaleraino eraman, eta konstituzionalak ezetz esaten duenan, eta beti ezetz esaten du, los delitos han prescrito. Copiar y pegar eitute beti, resoluzio guztietan. Los delitos han prescrito y está la ley de amnistía del 77. Horiek biok dira. Eta udala bakarrik juten bada horrekin, eta horrelako erantzun bat jaso, berak udalak ezin du inora jo, ezin du Estrasburgora jo, ezin du inora jo, porque no tiene legitimación activa. Baina udala baldin badi joa, kerellante pribatuekin, udala bat izango da, baina bigarrena, hirugarrena, bosgarrena eta seigarrena kerella horretan partikularrak izango dira, eta partikularrak badute kerella hori instituzio internazionaletara eramateko aukera. Gure familian gertatutakoan ikusten dut Euskal Herrian familia askotan gertatutakoa izan dela, ez? Eta da, bai minarengatik, beldurrarengatik, tabuengatik, gure familia ezintzun kontatu ezer. Konkretukin ere amai azte ginen pixka bat zirikatzen, galdetzen gauzak, eta ama aztezan neharrez, eta... Ezin. Imposible zen, zerateatzen. Hori da. Familiarentzako gauza oso mingarria izan da. Gertatu zanean, Ermainara eraman zituzten, baina Ermainan hau asko mentzeon, jatena gutxi, eta orduan erabaki zuten
hiru zaharrenak Hernanira eramatea, monjetara, eta 2 gaztenak Astigarrako monjetara. Eta beraien esperientzia kontatu zuten gatikan etzan bat ere ona izan. Katolikoak izango ziren, baina bere jarrera basatia eta ostikoka, golpeka, dana. Piskat. Etiketa horrekin ez esaten zuten gainean neskak, umezurtzak, gorrik, kako txartian. Bai. Ikusten detenez, transmisio bat egon da zuen etxian. Eta badirudi horrek igual zauria sanatzen edo lagun dezakela edo. Takit. Eta nik uste laguntzen duela kontzientzia izatea, ez? Ze pasa zen, hondik gatozten, eta ze esfortzu intzuten gure amonek, gure gurasoek, ez? Garai bateko transmisioi mantentzeko. Azkenen finen gaur egun ontzat ematen ditugun gauzak, normaltzat ematen ditugun gauzak, ez? Garai hartan ezin zian eman, batez ere gerra pasata gero, euskaraz hitz egitea, zure ideologia kalean adieraztea, gaizkitze egitea zalkatiaz. Garai hartan, suposatu zezaken kartzelen sartzea, eta ez hori bakarrik, familiari persekuzio bat, eta heriotzare ekarri zitekeen. Eta gaur egun horiek normaltzat ikusten ditugu, baina nik uste guri dagokigula gaur egun, bai zuri, bai neri eta bai guri, transmisio horrekin jarraitzea eta ez galtzea ze pasa zen. Errepresio sistematiko bat egon zen galtzaien aurrean, seinalatu batzuk zeuden. Seinalatu horiek azkenian asko sufritu zuten, bai multak, bai pasaporteak ez ematea, eta ezan fetxa batean bukatu. Azkenean diktadura, ondorengo diktadura eta posgerra guztian zehar mantendu dian gauzak izan dira. Seguru asko guk jaso ditugun, Astigarragan jaso ditugun testigantzak dira larrienak eta krudelenak, ez? Baina denok ezagutu ditugu gure etxeetan holako historiak, ez da? Danak kendu zietenak eta ezer gabe utzitakoak eta lana galdu zutenak eta... Espropiatuak pilo bat. Izugarrizko jazarpena jasan zutenak frankismo garai aro osuan da. Nik uste hori dana, Astigarra bezala hori dana jasotzea batetik badagokigu, egin beharreko zerbait da, eta bestetik garrantzitsua da horre gotea, urrengo belaunaldien esku, eta lan honi, borroka honi jarraipena eman nahi dion edo zeinek ere, eukidezala hor aurretik egindakoen lana, ez? Zure atxak esan duzu, etzala gauza handirik kontatzekoa. Bai. Baina oso behan du arte goguan zaukan testigo... Azken egun arte. Azken egun arte, bere atxazana aurkitzeko grinoi etzula galdu, sekula. Ez, eta 88 urtekin, oseak, bai. Amorrazioa, tristura, zer... Tristura, nik uste pena edo, bai. Amorrazioa, osea, ez nuen ikusten inoiz, etzon esaten inoiz, pues, kauen, ez? Ez, beti zaukan pena gorputz, gorputza ez azaltzeana, baina etzon inoiz azaltzen, amorrua gerrako... Berak, nik uste zaukala, hola izan da, eta hola izan behar du. Baina pena hori bai, pena. Nik uste ditza dela pena. Eta askotan esatezun, gorputza azaldute azalkituko. Barranko batean, nun ote da, ez? Borrokatuko dugu. Berak borrokatu zuen bere erara, altzegun einen, eta guk aldu einen, ingo dugu baita, bai, desde luego. Beraien familia artekoa bilatu ez duten senideak, etorri izan dira honea, galdezka? Bai, telefonoz dei asko jasotzen ditugu, baina, eta gogorrak dira noski, baina askoz gogorragoa da, honea etortzen zaizunean baten bat, ez? Duela gutxi batzen naiz etorri zela 97 urteko gizon bat, kontatuz, bere aita gerran desagertu zala, eta ona etorri zan osteotekara pixkat ikustea, erakutsi genion, nola egiten genuen lan, eta bar, eta kaxai begira gelditzen zan, eta esate zigun, mi padre puede estar aquí, tu crees que está aquí, tu crees que está aquí, eta horri erantzun bat ematea horri gogorra da, ze badakizu azkenean, jende hau hiltzen ari diala azkenean, ez, lekuko aie garai hartakoak, gutxi gelditzen diala, eta agian ezingo dutela jakin, ez, gizon horrek agian ezingo du jakin, bere aita hemen dagon, edo ez, edo atera degun, edo ez, edo espero dugu baietz, baina zaila da. Zaila izangoa, ez, izeba Marian tokin jartzia, baina ze sentitzen dezuzuk? Bere tokin jarriko bazina ze... Ez denei pentsatu ere egin pasako zituzten guztiak, ez, berak eta pentsatze goikotxean emasteak, berdin, alargunak berdin. Pues hoi, ni bere buruan jarrita gorrotoa, amorrua eta ezin ulertu, ez, gauzak nola dan posible horrela gertatzea gauzak. Daukazu zure bizitza,
eskon berritan, tal, eta bapatian etortzen da gerra bat, zuk ez desuna zerikusirik horrekin, eta hartze zaitu eta zure bizitza bukatu da. Eta Larregain baserriakin zer pasatu zen edo, hori bakizue? Gutxi biletu zen. Nenetan, geroztik. Geroztikan hemen... Ez, eta bizimodik hemen. Ja. Bale. Gaur arte hemen gaude bintzateta. Bai. Ja, emate lehen esan dena ez. Episodio hartan gelditu dela hemen blokeatuta, ez? Pixketa bar, sanatzen. Gelatuta bezala, denbora. Ja. Horma zarra hauetan mina handia daude eta. Gero beraiek joera naiz eta hemen gertatu zana, eta beraiek joera handia eduki zuten Ermainara etortzeko. Iñaki gogoratzen da. Tikitan etortzen ginen. Igendero. Bai, ja. Eta ama zera, bere azken momentu arte, honea, etorri biharra. Osa, behaien sufrimentun haumatxia zuten. Bai, ezta? Berriki izeba hilda, Iñakin ama Josepi hilda, eta bisitan jote ginean, Alzheimerrakin egon da azkeneko urtetan, eta bisitan jote ginean, berak ez gintuen ezagutzen. Baina Ermaina hitza aipatu, eta begik irikitzen zitu nola hor bazeon zerbait, barruan zeukana. Urte askoan, nik behintzat ez nekin, nuntzeon, Larregain, leheno esan dugun arrazoi horrengatik, ez? Gure amek eta ez zuten hitz egiten. Orduan, datu oso gutxi geneuzkan. Eta nik azkeneko urtetan ezagutu ditut hori ez, pareta hauek, eta guain maizago bai bisitan, baina orduan ezer gutxi. Gure kasuan, amakeak utzi zegoen nuntzen baserria, baina hor txegeritu zen. Hau zen gure etxia, punto. Ez zuen gehiagorik izaten. Bueno, gure kasuan ez dugu euki ez da hori ere. Gure ama itxi itezan hainbeste, ni hau ezagutu dut orain dela 6 hilabete. Eta urte asko dira. Eta gure ama atzun kontatzen esan. Una etorritare. Bueno, beha etorriko zan, zera, gu baitar Ermaina askotan etortze ginen. Eta beha igual honea etorriko zan. Baina guri ez zigun esera ipatu inoiz. Ez da etxean nun zegoen. Eta bida gertu duela, Bai, ni oain dela gutxi ezagutu dut. Egia guztia estali nahi izan dute trantsizio garaitik honea. Aspaldi esandako esaldia da, un pueblo sin memoria no tiene futuro, ez? Egia guztia jakin beharra dago, eta Astigarragako biztanleria guztiak eta belaunaldi berriak ere jakitzea dute hemen zertzuk gertatu ziren hemen. Bere etxeetan, bere senideekin, bere lagunekin, aldamenekoekin. Batzuk zoritxarrez esan, eta guri gainera, ez? Baina ez zazue hainbeste gauza mugitu, hori gauza pasatua duk, hori zer, baina pasatu zazue horria, Eta gure erantzuna beti izaten da, guk ere bat zeukeu gogua horria pasatzeko, baina irakurri ondoren. Horria txuria baldin badago, hor ez dago ezer irakurtzerik, horri irakurri beharra daukagu, eta irakurtzeko ondo idatzia egon behar da, ez edozeinek idatzia.
Ze gauza, osea, zenbat gauza pasadian. Atzo igual komentatzen genuen, ez? Amarentzako baita ere, eta nik usten dut honentzako, bea hau ezagutuko bazun, momentu hau ezagutuko bazun, Claro. beraientzako baita ere, Bai. postasuna eta baita ere guri gertatzen zaigun, igual mosketa bat edo. Gure parte bezala daukagula bizitzan, ez? Baina behaiek ezin zuten hitzein, baina behaientzako garrantzitsua izango zala historia kontatzea, ez? Eta beak ze sufrimendu pasa zuten, rekonozimendu bat bezala. Danentzat hori bai. Eta berai baita ere, igual konturatzea gu baita ere importantzia ematen dugu. Bai. Gauza bakoitzai lekua, bere leku ematea oso importantia da, eta nik uste hori egiala, ez? Bere leku ematen, gertatu zan horrik leku ematen. Justo, Arozena Arruabarrena, Miguel Larrieta Arteaga Muturzuri, Gabriel Larrieta Zuaznabar, Rafael Bulandier Garai, Joaquin Goikoetxea Irizar, Manuel Gurutzeaga Arruabarrena, Benantxio Gurutzeaga Arruabarrena, Leandro Lujanbio Lasa, Segundo Mendiguren Aramburu, Jose Miner Zapiain, Justo Otxotorena Mugertza, Teletxea Aizpak, Marcos Zuaznabar Aduriz, Josepa Zubillaga Lete, Bingen Aduriz Alberro, Pedro Aduriz Alberro, Jose Alberro Alberro, Jose María Alberro Gelbentzu, Jose Bernardo Altuna Lete, Carmelo Artola Ondarra, Jose María Camillo Zubeldia, Jose Antonio Goñi Jartza, Pedro Irastorza Retegi, Jose Iriberri Mujika, Gregorio Olano Zapiain, Jose Gabriel Zapiain Lete, Juan Lafit Urruela.